Poliedroan, azken urteotan pilpilian egon den gai bat ekarriko dugu gurera. Zehazki, Madres Mercedariaseko Olaia Armendariz langilea izango dugu gurekin, berarekin mintzatuko gara, enpresa eta zaintza egoitza honek izango duen etorkizunari buruz, baina baita izan duen iraganari buruz. Azken 5 urteetan langileak gehienak emakumezkoak borrokan izan dira bere lan baldintzak hobetzeko eta erabiltzaileen baldintzak hobetzeko, eta badirudi 2024tik aurrera euren egoera hobetuko dela. Orduan berarekin elkarrizketa egingo du. Eta orain Olaia Armendarizekin mintzatuko gara. Olaiak jadanik bizitatu gaitu Aiaraldean, faktorian, ez estudio honetan, baina bai beste leku batzuetan. Labeko ordezkaria zara Madres Mercedarias, esan behar genuke enpresa, zaintza egoitzan, gauza biak dira, eta duela gutxi, nolabait, jakinerazi duzue, zuen lan gatazka momentuz konpondu dela. Nola izan da hori, esain baldintzatan konpondu duzu, eta nolakoa izan da prozesu hori? Prozesua hasi zen 2018an, Fundación Aliados enpresak subrogatu gintuenean, paktu bat kendu egin ziguten, eta horra izan gure borroka, eta paktu horretatik lortu genuen lan jardunaldia. 1648 ordukoa izatea. IPC-aren igoera ez genuen lortu, baina borroka guzti horretan zehar, monjek esan ziguten aurtengoa abenduan joango zirela. Orduan gure borrokaren gaia aldatu egin zen, eta zen gure lana mantendu nahi genuela, ez genuela nahi enpresa ustea, eta horra aldatu zen, eta oindala hilabete bat bildu gintuzten, eta esan ziguten Aitameni enpresa subrogatuko gintuela. Eta momentu zeintzuk dira, Aitamenik proposatzen dizuen lan baldintza? Oraindik daude negoziaketan Foru Aldundiarekin. Ez dakitela ze konbenio jarriko diguten. Baina, badakigu zein konbenio izango den berdin zaigu, ze daukagu txarrena, soldata salario basea daukagu 1.027 eurotan, eta nik uste dut edozein konbeniorekin hori hobetuko dugula, eta gure lan baldintzak hobetzea. Eta, hemen arazoaren muin handi bat izan da langileena, baina berez Madres Mercedariasek mahai gainean, orden honek, mahai gainean jarri zuen kontua izan zen, utziko zuela tokia, Orozkoko egoitza, eta horrek ere ekartzen zuen jende askok plazarik gabe. Hori da, erabiltzaileak lekuz aldatzea. Eta guk ez genuen nahi, daude erabiltzailea dara matxadatela hor bizitza osoa. Eta dira gure erabiltzailea, nire dara matxadat 18 urtean lan egiten. Osa, dira nire familiakoak. Eta hori da pena ematen ziguna, bai. Eta beste arazo gehigarri bat da, ez dago la plazarik. Osa, ez hor, ez beste leku batean. Ez dago. Osa, dago lista espera bat, ez dakit 200 pertsonekoa. Osa, ez dago lekurik. Beste enpresa batzuetan ere eramateko erabiltzaile hauek. Eta aipatu diguzu, duela urte nahikotxo, hasi zen, nolabait Madres Mercedariasek zuzenean kudeatzeari utzi zion, sartu zen enpresa pribatu bat, eta hor hasi zineten borrokan, baina urteak eman dituzue borrokan, ez? Ez dakite gogoratzen duzu nolan nola zen bizitza borroka horiek hasi baino lehen? Zaila da, azken borroka hasi izan zen 2018an, baina 2010an ere gatazka bat izan genuen monjekin, konbenio aldatu zigutelako, gu hezkuntza konbenioa geneukan, sartu ziguten residentzia konbeniora, hor ere aldaketa izan genuen, gure lan baldintzak txarrera joan ziren, eta gero 2018ra, gero eta txarragoz enpresa honek hartu gintuen, eta gero eta txarrago joan zen, orduan ez dakigu zer dan borroka gabe egotea. Eta argi utzi nahi dugu, Aitamenik subrogatuko gaituela, baina gure lan baldintzak ez badira hobetzen, borrokan jarraituko dugula. Ja, ohituak zaude, ja, bai. Zaudete borrokara. Bai. Urte hauenetan guztietan, borroka molde ezberdinak erabili dituzue. Egon zarete grebagunak egiten,
egon zarete... 32 greba egun, egon zarete Foru Aldundiko egoitzan, egin dituzue prentsaurrekoak, Laudioko San Roque Eliza okupatu duzue, ez dakit, egin duzuen jarduera izan da oso handia. Berez, langile nahiko zarete, baina ez horren beste. Orduan, zeintzuk izan dira zuen bidelagunak? Eskerrak gure bidelagunei, segu oso enpresa txikia gara, eta greba egin dugun langileak izan gara 15 bat, eta izan dugu beste enpresatako aniztasun funtzionaleko enpresa batzuk, Gaude, Fekor, Agnabi, Gorabide, gero Laudion ere mugimenduak egin ditugunean, egon da Laudioko greba batzordea, izan dugu Laudioko mugimendu feminista, Aiaraldeakoak ere pilo bat lagundu gaituzue gure egoera ikustarazteko, eta laguntza pilo bat izan dugu. Eta, bidai luze honetan, zein eskarmentu atera duzue zuen borrokaren aldetik? Borroka egin behar dela, jendeak ezagutzeko zein den gure egoera, gure borrokari esker lortu dugu Foru Aldundiak beste alde bateraz begiratzea eta ikustera ze egoeratan gauden, 2010-tik, behintzat, izan da zentro bat low cost, gainontzeko enpresak, plazak, erabiltzaileen plazak ordaintzen dituzte gurean baino bikoiztua, gure egoitzan 56 eurotan badago plaza, gainontzeko enpresetan 180, izan da zentro low cost. Eta lortu gu Foru Aldundiak aurre egitea egoera oneri, eta ez behiratzea beste alde batera. Eta, aipatu dituzu zuen lan baldintzak, oso kaskarrak, gainera greba feministan, aipatu nahi genuen greba feministak eta zuen lan baldintzak. Lan baldintzak nahiko aipatu gaude, baina greba feministan nolabaiteko egoera paradosikoa eman zen zuen egoitzan, ez? Bai, greba egunean normalean baino langile gehiago zeuden lan egiteko. Eta hala ere, bakarrik ahal izan genuen egin greba 5 pertsona. 3 pertsona goizez eta 2 arratsaldez. Eta orain gaude bajo minimos, aste honetan eta hurrengoan egon gara 3-4 langile. Eta greba egunean egon ginen arratsalde 6 eta goizez 7. Eta 6-7, 50ko zerbitzu minimoak, eta ordu puntuetan, baskarietan, altxatzeko orduan eta 60ko zerbitzu minimoak. Osea, agian eskarmentua da greba egin behar dela egunero. Bai, jende gehiago lan egiteko. Eta zintza lana bermatzeko. Olaia, mil esker, zuen, momentuz, orain izten dugu atalau, ikusiko dugu... Ia urtarrian zertatzen den, ez dugu sinisten oraindik, gauzak mai gainean dauden arte ez dugu sinistuko, hain egora aldatzean egon gara urte hainbeste, orain ez dugula sinisten. Ikusi nahi dugu nola hobetzen da gure lana, gure lan baldintza, gure soldata, gure dana, eta gure erabiltzaileen egoera. Azkenean langile gutxiago da gaude, eta erabiltzaileek gauzak irteerak egiteko baldintzatuta daude, ze langile gutxi badaude, beraiek ezin dira zentrotik atera eta ezin dituzte ekintzak egin, orduan. Espero dugu dana hobetza, gure lan baldintzak, gure haien bizitzak, eta dana. Orokorrean, tamales, albiste honak ez dira albiste, orduan, espero dugu zuen berri ez izatea, eta esan bezala, lan baldintza eta erabiltzaileen baldintzak ere hobetzea. Eskerrik asko. Zuei. Venga, agur.